Kaixo arratsaldeon, hemen gaude Garazi Bazterretxea eta Celeste Agüero Algortatik eta zuentzat ipuin bat prestatu dugu. Espero dugu disfrutatzea, beraz, itzali argiak eta ipuina gozatu. Suaren inguruan kantuak, suaren inguruan eskaintzak, dantzak, istorioak, suaren inguruan argia, desirak, lurraren beroa, sua, batzen gaituena. Mendira abiatu ziren, goizean goiz. Bilera berezia zuten zain. Oso desberdinak ziren, baina denek nahi zuten gauza bera. Elkartu, ospatu. Euretako batzuk ozeanoaren beste aldetik etorri ziren. Baina duela urte batzuk herrian bizi ziren. Beste batzuk hurbilagotik etorri ziren, baina euren koloreak, hizkuntzak eta adierazteko moduak ere desberdinak ziren. Batzuk oso handiak ziren, beste batzuk txikiagoak. Bazegoen bat abiadura handian ibiltzea maite zuena. Beste batek geldirik egotea nahiago zuen, pentsatzen, hausnartzen. Beste batek nahiago zuen eguzki egun batean gorputza belarrean igurtzea. Beste batek ere hori maite zuen, baina lokatzetan egun euritsu batean. Batentzako lehen aldia zen mendi hartan, eta herrikoa zenak mendia zuen lekurik gogokoena. Horregatik, bertan biltzera gonbidatu zituen guztiak. Kirikinoa zen Euskal Herrian jaio zen bakarra. Oso isila hasieran, baina oso zintzoa. Denbora hartzen zuen bestengana hurbiltzeko, baina egiten zuenean oso atsegina izaten zen, eta konfidantza ematen zien ingurukoei. Marrubiak jatea maite zuen, egunean zehar lo egitea eta gorputzak hiribiltzea. Bigarrena izan zen bilerara heltzen. Lehena kondorra izan zen. Haizea alde zuenean abiadura harrigarriak hartzen zituen, eta dida batean heltzen zen leku guztietara. Kirikinoak ez bezala, berak nahiago zuen egunean zehar hegaz egin eta gauez lo egin. Bidaiatzea maite zuen eta kultura berriak ezagutzea. Denbora gutxi zeraman Euskal Herrian, familiarekin etorri zenetik. Heltzen hurrengoa Arganeko ahuntzia izan zen. Horrela deitzen zen Marokon jaio zelako, eta bertan Argan izeneko zuhaitza dagoelako. Bertako beste ahuntzek bezala, zuhaitz horretako hosto eta fruituez elikatzen zen. Txikitatik ikasi zuen zuhaitzetara igotzen. Ahuntzak
oso arin ikasten zuen dena. Euskal dantzak maite zituen. Heltzen azkenak Llama eta Leopardoa izan ziren. Llamak historia kontatzea maite zuen. Oso pozik zetorren Leopardoari amonak txikitan lotara joan aurretik susurlatzen zizkion handetako kondaira batzu kontatzen. Leopardoak adi entzuten zuen, eta pentsatzen zuen Misionesetako kondairako jaguaretearen oso antzekoa zela bera. Arina eta zehatza, baina lasaia eta pentsakorra ere bai. Llama eta Leopardoa lagun onak ziren. Musika maite zuten. Llamak txalaparta jotzen ikasi zuen heldu eta 5 urtera. Leopardoa hilabete batzuk baino ez eramatzan Euskal Herrian. Atzaskal luzeak zituen eta kontrabasua maite zuen, naiz eta jenbea ere jotzen zuen. Oraindik ez zekien txalaparta jotzen, baina saiatzen zen bere lagunari txakunaz laguntzen. Guztiak menditontorrean elkartu zirenean bilera hasi zuten. Kirikinoak hartu zuen hitza, suaren festa heltzear zegoela esateko. Ahuntzak eta Leopardoak batera esan zuten. Ze festa! Eurek ziren, oraindik udako solstizioa Euskal Herrian bizi ez zuten bakarrak. Ezekiten ze festa mota zen. Llamak errituala azaldu zien. Kontatu zuen oso antzinako ospakizuna zela. Urteko gaurik laburrena eta egunik luzeena ospatzeko. Su handia piztu eta bere inguruan gauza ugari egiten zituztela. Abestu, dantzatu, desirak eskatu, suaren gainetik salto egin. Kontatu zuen, askotan desirak eskatzeaz gain, gertatutako gauza txarrak ere erretzen zirela. Batzuek papertxo batean idazten zutela, eta beste batzuek ahoz gora esaten zutela. Kondorrak gehitu zuen, Latinoamerikako herri askotan ere antzeko ohitura zutela, kolonizazioaren aztarna. Eta leku batzuetan desira onak lurperatzen zirela, usta bezala, hasi eta biderkatzeko. Hala ere, esan zuen ere badirela, beste hainbat ohitura eta festa. Latinoamerikan antxina-antxinatik bizi diren herri indigena ugariek sortuak. Leopardoak esan zuen Ginean, bere jaioterrian, ez zela jaiori ospatzen, baina bai oso festa luzeak, jenbe eta dundunez lagunduta, eta dantzaz eta kolorez beteta. Leopardoak kirikinoari galdetu zion, ea zenbat denbora zuten festa prestatzeko. Kirikinok 2 egun bakarrik falta zirela erantzutean, tximista erori zen, eta uri bortitza hasi zen. Harin, aterpe bila abiatu ziren. Kirikinoak oihukatu zuen gertu kobazuloa zegoela. Txikia zela, baina eurentzako leku nahikoa egongo zela. Leopardoaren gainean jarri zen, eta korrika joan ziren guztiak. Heltzean, kaskabarra ere hasi zen. Hasieran, berehala pasatuko zela pentsatu zuten. Kondorrak bere linterna hartu eta piztu zuen. Ikaratuta esan zuen,
inoiz ez zuela horrelakorik ikusi, baina agian egun batzuetan atertuko zuela. Ezekien zenbat egun. Arriskutsua zen, ekaitz ezezagun baina indartzu horren azpian, herrirako bidea egin, eta bertan familia eta lagunekin suaren festa ospatzea. Zelan piztuko zuten sua ezin baziren atera? Gainera, guztiek zekiten, urak suari irabazten diola, eta ez dagoela uraren azpian piztuko den zurik. Kirikinoa tristetu zen, eta ez zuen inork horrela ikusterik nahi, kiribildu eta bere arantzez babestu zen. Handiak, zein txikiak, guztiak ziren beldur. Hauntza, harri batera igo zen hausnartzera. Bera ere triste zegoen. Gogo handia zuen udako solstizio jai hori ezagutzeko eta bere lagun berriekin konpartitzeko. Kondorrak zerura begiratzen zuen, ulertu nahian zer gertatzen ari zen eta hodei haserretuek zer esan nahi zieten. Jamak negar egin zuen. Inork ez zuen txintik esaten eta horrek urduritzen zuen, tristetzen zuen. Leopardoa beti izan zen ekaitzen beldur. Distraitzeko bere atzaskal luzeekin lurrean marrasten hasi zen, eta gogoratu zuen amak zerua haserretzen zenean eta gorputza dardarka hasten zitzaionean abesten zion kantua. Amak esaten zion euria ona zela, gure laguna, lurra bizirik mantentzeko ezinbestekoa. Gogoratzen zuen nota bakoitzak, hitz bakoitzak hobeto sentiarazten zuen. Pizkanaka hasi zen, lehenik tarareatuz, baina konturatu zen, abestia urrun sentitu arren, bere oroimenean bizirik jarraitzen zuela, gorputzeko txoko batean ateratzeko zain. Animaliak ere pizkanaka hurbilduz joan ziren, besarkatzen zituen kantu hori hobeto entzuteko. Abestiak ekaitza txikitzen zuela sentitu zuten. Tu nena falla de rienana, tu nena fa no mena qui. Tu nena fa, inena muma, tu nena fa, inena sewama. Tu nena falla, nyamanem birin, sewama tu nera. Tu ne, nyamane, tu ne guibo. Bi egun pasatu ziren, baina ekaitzak ez zuen atertu. Festaren egun aldu zen, eta inguruko herrietan ere ez zen zurik piztuko, gutxienez euriteak gelditu arte. Eramandako janaritik pizka bat geratzen zitzaien oraindik, eta Jamak proposatu zuen, tripak beteta gero, berotzeko dantzatu egin zezaketela. Arganeko hauntzari euskal dantzak irakasteko eskatu zioten. Kirikinoa lotsatiegia zen, eta hasieran esen animatzen. Ondo ezagutzen zituen horren, bakarrik ausartu zen, pizka bat abestera, hauntzak bestei pausuak erakutsi ahal izateko. Jamak, Jujuiko karnabalito izeneko dantza erakutsi zien. Eta kondorrak Kolonbiako kumbia, bere hego erraldoiak astinduz. Dantza guzti horien bidez, desirak, oroitzapenak partekatu zituzten, eta herriko bestekin konpartitzeko gogo handia piztu zitzaien. Kobasuloan egindako festa hori inoiz bizitako festarik bero eta koloretsuena izan zen.
konturatu ziren euren gorputzen bidez suaren bero hori sortzeko gai zirela, besteekin elkartzen. Hurrengo goizean, euria amaitu zen. Txorien kantua eta koloretako tximeleten hegadak entzuten hasi ziren. Urrunetik itsasoaren soinua ere heldu zen. Animaliak pozik jaitsi ziren menditik. Bertan bizitakoa beste animaliekin ere partekatu nahian. Berandu izan arren, erabaki zuten egun hartan sua eta festa hondartzan egitea. Horrela, itsasoko animaliek ere parte hartu ahalko zuten. Animalia guztiek jakin zutenean hondartzan festa handia egongo zela biltzen hasi ziren. Abestu zuten, dantzatu zuten eta elkarri istorioa kontatu zizkioten ilargipean. Bakoitzak desira bat eskatu zuten. Suari eskatu zioten, baina itsasoari ere bai. Jaio ziren herria eta orain bizi diren herria batzen dituen itsaso zabal eta misteriotsu horri. Kirikinoa ere pospozik zegoen. Munduko txoko askotako gauza ugari ikasi zituen. Hain txikia zenez, ez zekien bidaiatu ahalko zuen. Baina bazekien, bere lagunetako bakoitza besarkatzean, txoko horietako guztietako beroa sentitu ahalko zuela.